Ongi etorri gamer ontsira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Gamerontziaren 5. menboraldiko 32. atala entzuten diharduzu, guztira irratsaioaren 130. atalean gare, eta astero, hementzate aste honetan danok, ez da egon itzalaldi kaotikorik eta ezer, eta hemen gare, Gamerontziaren Twitch kanalean, zuzenean, astelenetan, bosterdietan batzen ga, eta horren ostean naiz irratian asteartero 12 aurrera entzuteko aukera izango duzue. Bukatzeko, nola ez, ohiko plataformetan, e-books, Peertube, YouTube, Spotify, entzuteko aukera izango duzue. Gamerontzia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea da, gara, eta gamerontzia.eus webgunean aurkituko dituzu, elkarteari buruzko informazio guztia, parte hartzeko taldiak eta danetik. Eta, Telegrameko Gamerontzia kanala be oso aktiboa da. Ni Damian Madina Baitia naiz, eta gaur nago, ni Aritze Odriozela eta Landerun zuetakin. Joan zan astean, kale egin neban, ezin izan neban interneta erabili, gabeko ordu txikitara arte, eta, orduan, kale, baina hemen gare bueltan. Horre dire ja kanpo gainerrak, ez da? Ja, ez da zure esku, sake dauna. Hori da, batzutan barruko indar eta batzutan kanpoko, baina hori da. Baina, gogotxo, ez? Esaten ginoan bezala ontsa komentatzen genden, albiste pilo batekin gatozela, gero eta, ez? Gehiago emoten dau, ja deskartatzen be joateko gauzak isa, así que topera. Eta albiste importantea, gazko, eta ja pixo handia dukatenak, azte hontako egintza. Hori da. Bai. Gareta sartzen dugu? Aurrera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Munduan hain ezaguna ez dan bideojoko ertako batekin hasiko ez? GTA 6. GTA frankezia handiaren 6. atalak berandutzeko erabaki hartu dau Rockstar Games estudio eroetxiak. Eta prentsa ohar baten bidez aditzera eman da benez, 2026ko maiatzaren 26an argitaratzeko asmoa dauke joko hau. Asko sentitzen dugu GTA 6 uste zenutena baino beranduago iritsiko delako, GTA berriak sortutako interesa eta arreta gure talde osoarentzako apaltasun lesioa izan da. Esan dabe Artura Donek. 2023ko abenduan iragarri zeben bideojokoa urtengo udazkenean merkaturatzeko asmoa zeuken estatu batuarrek. Eta 2025aren hasieran asmoa berretsi zeben, baina azkenean ez da izango gola, 2026 atzeratuko da. Eta, sareak pilpilan, ez, jarri ditu, botiak.
Bai, nahiko kurioso zen da, karo, oinartien ez dago egun zehatzik. Osea, atzeraperagaz iragarri gabe egun zehatza, oinartien hori, ez dago irailerako edo urrirako argitaratuko esanik esan da, orduen nahiko mugimendu bitxize izen da, ez holan zehazti egune. Baina, bueno, nik izan, eukiot esperantzatzu etxaropena ondinoko aurten kaleratziena, zuek, batez baritzek uste dut inoz komentizien da bela erratzaioan ez ala holan izango, eta seguru atzeratu ingo biela, eta azkenin holan izen da, bueno, seguruenik oinarteko bideojokurik handizenetarikoa, edo handizena izango da GTA 6 orduen, ez dut pentsa gure bez zelako lanagon behar dan atzien, egiz izan, eta zenbat pertsonako taldi euko da ben. Horre, bueno, normala da, ez? Beste bat bideojoku batxeratu dire, da GTA 6 bateko, eskubide edo... Hiperprodukzioa da, ez? Bai. Olako, mentzat, beti egotezan produkzioaren buruan. GTA izaten da salvajada hutsa izaten da. Bai, bosgarren adibidez, historiako bideojokurik garestizen esan asko gaitzi ganera, orduan... Bai, bere garaian mentzat, 250 milioi dolarreko produkzioa eraman zeban, pentsatzen dut osatuko dela iragarpenak eta guztia, baina produkzioa eraman zeban, eta gero aipatzen esan, egun batian 1.600 edo irabazi zitsuala, orduan, irtetze jakue, oso borobil irtetze jakue, baina bai, produkzio aldetik, izan Hollywoodeko zineko superprodukzioa handienak lain, eta pentsatzen dut hemen, ja, diru gehiago botatzen ibiliko diela. Hemen, komentatzen zen 1.000 milioitara iritsi ote dian guztiakin, garapenak gehi, marketinga eta guztia. Ba, eso da marketinge, haulako produzio baten aurreko espen baten aurrien, erdize edo gehiza bizelek jokuena, la edase batien, Nik uste dut, hori da, GTA bostak oraindik eta famosoago indabela sagau, eta GTA 6ak salduko dabela GTA bostak, baina gehiago. Mentzat hasierako atal horretan esaten dut, lehenengo eguneko salmentan ere ustez handiago izango da iritzi da, baina uste dut baiet, uste dut kontsumitzaile masa handiago daukala. Momentu honetan GTAk 2013 baino. Eta, karo, 1.600 milioi, irabazi baldin mazitxoen egun batian, 1.000 milioi gainditzia, ez da ikusikoen gaizki, printzipioz. Ez badabe sekulako akatze potolo bat egiten, eta, ez, cyberpunken estiloko movida bat espajako gertatzen, printzipioz, nahiko lasai egon leizke, hori salduko da beta. Nik uste horrea, aurre salmentekin bakarrik 1.000 milioitara iritsiko diala. Hortaz, hori ja zeunatut daukate... Egitze da, karo, aurreko bideojokue, bosgarrena, PlayStation 3 eta Xbox 360 kontsolatan estrenesan. Igual ordenagailuek garai hartan, bai oketxemen publiko zabala, baina zan horren besteraino heltzen, GTA 6 honek mugimendu berbera ingo deu, hau da, PlayStation 5-erako eta Xbox Series-etarako ikusko dugu, PC-erako momentuz ez. Orduen, baina PC-ek indargiz haudeko lasalek, ez? Azkenen gurtitan karatzeie pillo, astudizo pillo gabiz entzuten esan ez, salmentan gehizenkoa PC-erako dala, PC-etik datorrela. Orduen ez dakit horrek zelan eragingo daben zentsu horretan, baina bai, GTA 5-ek hasiera hobieko dabela, seguru. Lehen batzu pentsatzen zebela hori pirateatzeko, ez dakize, obez-etaratzea PC-an, eta PC-an saldu esterik ez dozu egiten. Bai, eta painatarako da PC-an, nahi kostatu eta hasieratik, Hori bai, hasieratik ez da izlaitz. Vale, ikusiko dugu. Ez tozu uste? 2013 irten zan, ez? Ez. GTA 5 urte beteo 2 urte behan doa. 2015 bai. Ez, nirokan Xbox 360 bat. Eta, de hecho, neuan kanpoan, atzerrioan neuan, eta ja, etorri nintzanean bilabetetara ero konsolarako hartu neuan demo bat. Eta gero era PC-an erosin neuan. Hori, Rockstarren estrategi ize hori zindazkin urtetan bai GTA-gaz, RTC-gaz, lehenko kontsolatarako atara, gero PC-erako, gero kontsolan eguneratutako berzinoa, da horantxe pizkanaka. Baina, karo, nik hain PC-ko sentitzen dut GTA, ez? Ja, bai. Horregaitik esaten dut, baina bai. Eta gero, data zehatza ipintziarena, izan lehike nola gauza txar bat iragarri bida dauen, bentsate jendeari ematia, ez, ikusi ez, ez haitxu eukiko itxointze zain, baizik eta maiatzaren 26, pum. Bai, zehaztuta gutxien ez izatea. Bai, gero be hori atzeratu lehikela berdin, karo, seguramente ez atrebiduko, eta... Aurreko GTA-tan eustet atzerapenak egontziala lehenengo fetxa amantzutenetik, así que ohikoa da, eta gero, nik uste dut esan duguna, ez? Joko honek aspiratzen duna
Haian esan dezakegu, esan daitekeela hau lehenengo jolasa A-laukoitza, deitu daitekeena. Tamaino aldetik bentzak gero ez dakit kalitatez egongo den, baino tamaino aldetik eta produzio kostu eta lanetatik bai. Hortaz, olako jolas bat ez zait irutzen hain arrez izango ala kuantifikatzen irteera data. Izuarri, bueno, ja jolas handiak irukoitzak oso konplexua dira eta data hori zehaztea ez da erraza. Baina jamaia ontara irzena egianean, bazta erraza. Alarenik atzerapen oso asko ez da, ez? 6 bat hilabete izango dira, más o menos. Bai, aportzu egin da zebenetik, ez? Udazkenetik horra. Beira, pulituta ateratzeko eta bug gabe balio badu, hobeto. Ze, nik uste, GTA-ri gerta zaioken txarrena, damean leheno aipatu zuen bezala, Cyberpunk batena edo bezala izatea. Hau da, jolasa ona izatea, ze Cyberpunk berez jolas ona da, naiz eta aziraten pixka saltzen zigueten unibertso hori irikoa pixan mugatuta geratu zen, adiz, eraikinetan soilik toki batzutarak zeituz ezazekezun, baina, bueno, jolas oso ona za. Garo, irtera txarra horrek bizi ustirako markatzen zaitu, eta GTA batek nik uste ezin dula permititu irtera txarra hori. Ze etorkizunerako GTA zazpirako ja, jendea zalantza hori ukizko luke gizki aterazkeo. Eta zazpia ere, gero naiz eta soluzionatu eta ona bihurtu garren, Baina, eta ziratik... Alatabe nik uste dut, redentzioa eukida, bela, redimitu dala... Bai, hori du IP. Eta nik uste leku honian bukatu da bela, eta inkluso jendearen aldetik, ez? Esaten, bueno, igual hanka sartu dau, hasieran, baina gero jakin daue bezerari eman biasotzana, orokorrian mentzat, ez dakik gero PlayStation lauko asunto guztia nola geratu da, baina mentzat partxeen aldetik eta kalitatea handiakin etara dau, eta beti dio oso onak, ez? Jokatzeko orduan etikoki eta nire ustez, enpresa moduan asko gustatzen jaten enpresa bada. Piskate, aipamena egitea gaitxik. Eta, bueno, Rockstar badauka roi hori, ez dut esaten etikoki, baina badauka zerbait erakartzen da bena bezerua, ez? Eta moten dutzana. Osea, jendia, etxako bakarrik produktua gustatzen baizik eta konpainia bera erakarri izan daike. Gero beste gauzat, nik uste dago ez dala arrazoia, baina igual balio diote baitare atzerapena ondo etortzen zaie, aurreko irratsaioan aipatzen genuen, Switcheko prezio egoerak, eta gaur eba dauzkago albiste gehiago, baina nik uste balio izango dietela, ze bere garaien komentatzen zen, adiez GTA 6 hau €1 edo inkluso €120 kostatu dute zitekeen, ze Take-Two Rockstarreko zuzendaritzako edo kargo importante bat daukanak olako komentari batzuk ustetin zitula, esan ez €100-€120 jolasak zergaitik ez, olako zerbait. Hortaz, igual balio dute ikustea merkatuak nola erantzuten duen prezio igoera hauei, eta beraiek igual €100 eskatzea jolasagatik. Baina, bueno, osea, ez zait irutzen hori dela arrazoia atzeratzeatik, ez da inolaz ere. Baina, bueno, behaientzat benefizio hori izan lehizkela, ez? Prezioa igotzea pentsatzen baute asko, gutxen ez terrenoa pixatanteatuta daukate bestek egin duten arekiko. Desde luego ez, baldin badere konpainia batzuk edozen presio, kakotxatian ipingin leikena eta jendia beti publiko bat eukiko da bena, Call of Duty, FIFA eta hau, GTA. Call of Duty egunero gutxiago, FIFA-are egunero gutxiago, ze jendeare ja pixan askatzen nahi dalako, baina hone bai, desde logo. Hone nik uste €1 jartzen maure, salmenta pila bat izugarri ukiko itula. Jendea igual aziran kejatu ingo da, pero jende gehienak igual erosiko du. Nik, ez dut zinezten, dateko da behinik €1 edo ez dut pentsa gure, baina atarazkero... Hori seguru ni bai. Baina atarazkero ikusten nabiltzen izango da apur bete estrategi komertziala edo. Alde batetik GTA 6, ez, kanpaini izango zana, kaderatzia, baina gero GTA Online izango zana, berandu aurako edo beste modu batera, pak moduen iragartzi, ez? Ikuste dutolako zerraitzi, ez ezken finean, niretzat GTAan atalik garrantzitsuna inundik inora kanpaini da, baina hori aldatu da publiko handizentzat onlineko zati hori da garrantzitsuena. Eta hori ondino, ez da baipatu hortik zebez, orduen
joku originalena be, osea, kanpaina hori handizena be gitxi ikusi dugu, baina GTA Online hasta bai patu ezebez, eta horregaz be igual, lezustekoren bat edo beste egon leike. Ez Baina, zuten ze komentatu zentzutan? Lander zerbait GTA bosta baino online askoz gehiago izango dela, eta kontutan izan dutela jendeek hartu du, oso modan egon dia roleko zerbitzariek eta. Ez dezata Bai, horrelako bueno, zerbait egon eske dutela, ni- baina kontutan hartu dutela jendean nahiak edo jendeak eskatzen du alako, uste, sonatzei dolako zerbait izan zutela. Oso ambiguoa, determinatu gabe asko, baina Orkestan filoia da, hori egin behar bueno, hori bai. monetizatzen badezu, bueno, leheno GTA bostan onlinea monetizatuta zegoen eta izugarria da hilero ateratzen duten dirutza. Eta tonteria bat saltzen dute, osea, saltzen dutena da jolaseko kredituak gizkiz Bai, gero bana. bertako autoak eta erosteko dalako. Hori gauzak, autoa ez? da erosteko. Eta hortik ateratzen duten dirutza izugarria da, hortaz. Claro, sartzen badezu ja da eduki gehiago jolaserako edo online, rol, zerbitzari olatarako, erropak, eskinak, bueno, ez dakit, pertsoneia diferenteak, baita ere ibilgailuak, etxeak, eta bar. Jo, eske benetan, kristo monetizazio hortatik izugarri idazi dezakezu. Bai. Eta ere asko da, pentsa bosgarrenak zenbat, Hori da. espantzino zenbat DLC eduki da zen online aldetik, kanpainarako espantzino danak alboratu egin bi esan, ze ikusten bien horren beste diru dabizela ataten. Argi egon zala, ez da merezi du, eta onlinera bideratu biela dana. Eta gaur egun, nio free page jot, ez, noiz ipinen streamera gartxeat, GTA onlinerako kanpaina edo DLC barreze da. Jo, ikusa pila dabiz gehitzen, eta asko ordainpikoa dire, orduen, hortik lortzen daben diru guztiz izugarri da, zalantzari parik, eta GTA 6gaz injartu ingo da bela, imaginaut. Bai, a ber, desde lo modelu hori inoiz baino ez ezagun modago da honek, baina indartsuago dago, ze ematen du asko kejatzen gea, baina jendeak erositen du, eta hortaz funtzionatzen dula esan nahi du. Horrekin Guri burbuiatxu bet, baina ez da guria. Hoi da. Hortaz, horre funtzionatzen duen bitartean, listo. Osea, ez dute beste egingo, negozioa dia eta punto. Itxoitea tokatuko da, nik usteet, aurrekoan komentatzen nuen, ez? Aurtengo jolasak, zenbaitek gotira, pretenditu ez daketenak, lasaitu hartuko zutela, ze GTA 6 seguru berak iraziko dula, aurten atera zen aurten, eta urren urtean ateratzen denean berak irabaziko du. Oso harraren golitzeak beste norbaitek irabaztea. Baina, Hornarire be, aipatu bierda, zelako liadie, zelako kaosa eragingo ban atzerapen honek. Beste estudizioan artien, estudizio piloa batez be airuko itzak eta joku handizik garatzen dagoen dizinak aurtengo urte bukaeri saiesten ibili dire, iraile urritze GTA gaitzik. Eta hain zelan astoratuko bien, ez, jentie, horren inguruen. De hecho, justo pasan hastien Borderlands laun zuzeneko gagozen ez aurkezpena, bertan datie iragarri bien, eta Randy Pitchfordek, dati berez iragartze gonda, baina aurreratu indabe joku, eta Randy Pitchford, Gearboxeko zuzendarizek aipatzen man, ez dala GTA gaitzik. Baina, klaro, Gearbox eta GTA, eta Rockstar, Take-Two nazpizen da, orduen hor, seguru nik zuzer jakingo bien, da, bai, klaro, ez da hone gaitzik, baina lasai zaugeratzeko, azken finien hor dago, ez da. Orduen, seguru, ametik urte amaierara bitzartien ikusko dugu zela data aldaketa batzuk, jenti erosoa bibilko dela igual, edo kontrakoa, apurut astoratute zoin, maiatzerako 2 eurori deki, datorn urtela begire. Orduen, seguru nau, enpresa handi askon artien planak aldatu da bezala. Bai, aipatu ezulako ontxe akordatu naiz, adidez, rumorroak eta bastante fuerte daudenak, esaten adiz Battlefield berria aurreratuko duten aurtengo udazkenera, justu GTA-kinen koinziditzen zulako, koinziditzen dulako, más o menos epokaz, eta aurreratu ingo duten, eta karo, komunitatea aida galdetzen hori ona dan, edo txarra dan, ikusita presidentea, hortaz. Zan ezuna, GTA-k bere buruaz eta bere publikoaz gain, bideojokoen industri guztia mugitzeko gaitasun hori dauka, así que ez da bere publikoari afektatzen dutena, baizik eta beste estudio guztiak, planifikazioa seguramente, planifikazioan
kutsa gorri bat zaukaten atentzioa emateko GTAren irtera noizen. Eta hor, gauze gutxin behar dela. Pero igual aipatzeko ez, Jason Schreier kasetarizek esaten bala. Rockstarreko langileikaz berbain je. Garatzaileek eurek bezpiela sinesten, 2025ko udazkenerako data hau, betetxi posibili izenik. Alde batetik, berri positiboa gaitzik zantzadanez, Rockstarren lan gehiegi, denborak itxizek egotezala esaten bien. Eta arduraduren aldetik, gehiegizko lan karga edo crunch hori ekiditeko helburu egotezala, aipatzen dut kasetarizek. Orduan antzadanez, gauzak ondo itzeko edo asmo horregaz dabiz ikustekoa da, behin kaleratze dati hurbiltzen doala, ia hori beteko da ben edo ez. Baina momentuz dirudinez, patxada sartu gure da besteki presarik GTA 6 hau kaleratzeko. A ver, Bueno, igual albistea jarraitzen dugu. Vale. bueno. Bigarren albisteak, eta horreko astean, oendala bi edo, Nintendorena aurkeztu genunean, baina prezio goeraz itzein genuen, baina aste honetan Nintendorekin ez gatoz, baizik eta Microsoft Xboxekin gatoz. Ze prezio goerak anuntziatu berri baititu, Xboxeko ekosistemari, bai hardware aldetik eta baita ere software aldetik. Alde batetik Xbox Series X eta S konsolak eta behen hardwareakiko, eta baita ere Xbox Games Studios baitan garatzen dien jolasarekiko. Kontsolei eta kontsolen inguruko prefikoei dagokionez, kontsolaren prezioak garestitu egin dituzte. Aipatzeko datu batzu bezala, Xbox Series S-a 512 gigakoa leheno 300 eurotan zegoen, orain 50 euro gehiago. Xbox Series S-a tera batekoa leheno 350 euron zegoen, orain 50 euro gehiago. Eta Series X digitala leheno 500 eurotan zegoen, orain 550. Series X normala disko irakurgailuanakin 550etik 600era. Eta 2 terabako Series X Galaxy Blacka leheno 650 eta orain 700 euro. Hau da, kontsola guztiak Xboxenak 50 euro garestitu dira. Hortaz, aurrekoan komentatzen nuen Telegramko taldean, ez? Generazio hau izan daiteke lehenengo generazioa kontsolak atera ziren garaian prezioetatik gora indutenak? Hau da, jetxi beharrean gora indutenak? Zagonek igual PlayStation lauegaz be egon zela alako zozer, oker espana bilen. Igual ez, bak eta PlayStation bostien bai pasealez gaztuten abil, baina bai, desde luego oso egoera berezize da. Kontsola, bai, beti zerbitzuek eta arkidetzak eta lakoak bai igon dire precisos, DLC-en precisoak bai ikusten, ikusi dugu igual igonen dizela eta, baina ja kontsolak, logiko da, azken finen 5 urte tekiz Xboxak, bai PlayStation 5ak be osabarrina, eta honek garestitzen ikusti, eta harri garrize, baina ez dut ulertzen inundik irabez. Eta eroso... Bai. Esan, Lander. Ez, hori Switch bize datorrela, askok ja oso garestizela zaten gendule, baina alan dabe, honen ondoan, ja ez da horren garestiz inundik irabez, eta kontsola parri bedala kontu den hartu dugu. Orduen nire galderia, oin nok erosko dugu Xboxa. Xboxeko jokuek PlayStationen eta Switchen dago, Switch bira ondino gehiagalduko dira, segurenik. Ez dakit nun dago, tarriet hori edo interes hori, desde luego, nik lehenen hori ikutzen inungo interesik, on ja, gitxiago. Eta nik uste falta izan dela, bai Xbox, Nintendok ez, kontsola berri bat ateratzen dulako, baina bai Xbox eta PlayStationen partetik, bien partetik, arrazonamentu bat ematea, ez, prezioen egoeratik. Hau da, izan bazen kontsola bat aterata zaudela, eta gaurko egunez, edo pasaren astetan, 2020ko pandemia bezala, pandemia bat dator, eta txip eskazia dago, eta behira esatea, txip eskazia dagoenez, prezioak igo behar ditugu kompetititatea mantentzeko, ez dakit. Horrelako zerbait, edo kontsolak imaginatu zagun, estatu batuetan fabrikatzen diala, eta Trumpen tarifa horiek aplikatzen zaizkiola, eta horrelako eskusat izatea. Baina, ez duzte arrazoirik eman igo da prezioa, honegatik, ez dakit. O txipa garestitu indialako, edo
tarifak ez diote afektatzen, baina ez dute arrazoirik eman, simplemente igotzea. Usted komentatu dutela zerbait dela, merkatura egokitzatzea olako zea, baina bueno, horre merkatura egokitzatzea da, beste batek prezioak igo eta funtzionatu diolako, pues zuke igotzen duzu irabaziak gora egiteko. Ez arrazoizko motibori da olako hardware horrek gehiago balio izatea. Batez be, ja txartoso zenien, Xboxek arazo nabaruna dekoz oin denpora batetik, eta justo prezisoak garestitzi ez da erantzun aproposa. Aurrekoan komentatzen, gero komentatako, ze orain periferikoekin jarraitu behar deu, ze konsolak esan ditut, konsola bera baina periferikoak ere garestitu ingo dia, adibidez, aginte arruntak eta eliteak prezio zigo dia, adibidez, Xbox Wireless Control Core €65, Control Core horra €70 eta Special Editiona €80. Oiek aurreko prezioak ez dakit zentzian, baina... Ustot bost €10 merkia zirela lehen, olako zeozer. Bai, izan daiteke. Aldatu dianak eta bastante igo diana, adibidez, Xbox Controller Limited Editiona, lehen osana €80 eta orain €10, €10ko igoera. Elite Series B Korea, lehen €140 zana eta €150, eta gero Xbox Wireless Elite Series B Full, lehen €180 eta orain €200. €200. €20. Nik aluzinatu iten, mandoatek €200 balio izatea. Keba. Hau da, ez dakite, fulla ez dut ezautzen zer dauzkan, baina pare bat botoi aldatzeak bando originaletik izango dana, eta igual materiala pixkat aldatzeak €60tik, €65tik, €200 igotzea, exagerazioa irutze zait. Baina exagerazio. Baina, bueno, jartzen mauto esan nahi du norbaitek erosten dula. Así que errentagarria izango dalako, bestela kenduko zuten. Ez dakit. Osea, azkenien da horren egoera zoroa. Osea, nik lehen benean ikusten inok erosko banik, baina igual, arrazoi diko zule, baina iruditzate alde batetik ja dala apurbete estok hori aldan moduen saltzeko, nahiz eta garestitu sosak irabazteko aldan moduen, eta hurrengo belanaldire begire beste zerratateko asmoa dekiela. Ez dakit, euskalo, igual guztiz oker nabil, eta ez dut papes ulertzen euren estrategize. Baina, normalen estoka libratzen ezunean prezioa gestituzu. Bai, guztiz, baina ja dala estrategize aldatu gure dugu, eta bitxartien aldogunik eta dirurik izanatako dugunik. Nik zerak ez zotu ulertzen. Bai, hori da, esaten dugu. Gauza arraroa dira, ez ditu ulertzen. Arrazoi garbirik ez dutelako eman. Bideojokoen softwareai lotuta, bideojokoen prezio aldaketak ez dute ondik guztiz argitu nola izango dan. Esan dute gabonetako kanpaina aldera ingo dutela prezioen aktualizazio hau. Hore, prezioak zehaztu dituzte. $80 baleuko dute Xbox Gaming Studioseko bideojokoek. Bueno, 3 dian jolasak. Ez dianak era €1 eski. $80 esan dut, Europan €80 izango dira, hori seguru. Ez baina okerrago gainera, inkluso. Europan ez dabe esan, ez dabe zehaztu. Dolar esan dute, baina normalean $1 bat, euro bat ekibalentzia egiten da, kasurik onenean. Kasurik txarrenean, inkluso $80 eritxe ditezke. Eta ero, prezioan gaurkotzea izango da bai digitalei zein bertsio fizikoei. Eta hori, €80 ez dakigu, baina ematen du merkatua idala antzerako jartzen ez. Lehenengo PlayStationa €80ko jolazaz dauzkan, orain Nintendo atera da baitare €80koekin gehi fiziko batzuk €80 izten diala, eta Xboxak €80 pasatu da. Eta hemen, betiko zalantza dago ez, eta horrekoan komentatzen genuna baitare Telegram taldean, ze puntutaraino hau ez da ezote da, 3 konpainia handi hauek, eta igual beste batzuk ere bai, beraien artean hitzartu dutena mundu guztiak prezioa igotzeko. Ze azken finean, danak igotzen badute prezioa, estandar berri batera, leheno €60 zianak, gero €70 eta oin €80 ezke jendeak ez du kontsumitzea utziko. Osea, gehiago patu berko, baina ez du alternatibarik eukiko alternatiba merkerik. PC-a gian, baina ezke PC-a
hiru erraldoi hauen kontra ez dauka zerrekirik. Eta inkluso gero zu zerorre gehiago saltzeko 60 eurora. Ja, Jendea ia sartzen bajatzu buruan 60 euro merke da. Ez? Beste honek 80 balia da beste hori guzti bai, honek. hori bai. Ba, horre egiten dozu pixkat joko bat, ez? Iagete batzuk euki 80 euro joku berriak, eta gero joango die bestiak deskontuekin, nire uste txurrua Bai, bezala. ze gaur egun ganera berapenak Bai. konstante dire, batez be bai Hori da. hirugarren handen datan, baina saltoki digitalatan be, eurena PlayStationena, Xboxena eta bar. Hori da. Konstante dire, orduen, zutin josunetan behan ikusi torti doala gauzi, ez? 60 eurotara merketu, esan, hau merke dago. Baina, ez lehenko preciso berbera da. Hori da, lehen oin guretza garesti dana, gero izango da merke. Baina berdin paguko dugu. Bai. Eta- Datu moduen, adibidez, Doom the Dark Ages, honetan estrenetan da, Xboxen esklusiboa ez da, baina, jokuetako bat, 80 eurotan estreneko da, ja, berez. Prezio aldaketa barik, supostamente. Orduen, aldugu pentsa, 80 eurotara bai helduko dizela aldaketa hori, sartzen dut zinien. Jo, zajerazua. Hori bai, Lander, Game Passatik uste komentatu dutela, edo ez dutela komentatu prezio aldaketarik, ez? Momentuz ez, esan dabe ez dela egongo aldaketarik, ikusko dugu denporiegaz edo, moten badan beste zozer, baina printzipioz bardi mantentzen da. Agian Xboxen, konsolena, hardwareana ez dut ulertzen, baina softwareana izalaizke baitare jendea era batera bultzatzeko Game Passera pasatzeko. Zezken finean, 80 eurora igoko dian jolas guzti horiek Game Passean izango dituzu. Hortaz. Izelik, eta gero denporiegaz Game Passan prezioa Game Passa prezioa ego, dependentzia hori sortu jendeari eta gero igo prezioa. Bai, izelik. Oso, softwarean estrategia hori ikusi ezaket. Ez detena konpartitzen eta ez nagona ados, baina ikusi ezaket. Hardwareana ez dut ezer ulertzen. Osea, Lander, zuk ondo esan duzun bezala. Kontsola ez dabil bat ere ondo, hardware aldetik Xboxa, prezioak igotaz ez, pero ez. Osea, gehienez, azken unitatea saldu, prezio garestian, eta itxi edo urrengo kontsola ateratzen duzuna zerbait oso ezberdina izan. Estok hori jatia, zer horrek, hori da dirua galtzea. Ose que bai, Ja. hori ez dakit jugadia zindan. Ez dakit. Ba, bueno. Ikusi harko dugu, nahi pena ematen dit, ze bideojokoen prezioan nik uste, ulertzen dut produktu guztiek prezioa gora egitera, ze bizitza garestitzen doa, erosketa egitera juten gehanean ikusi dezakeulako, baina ez dakit 10 edo 20 euroko igoera hori justifikatzen duen bizitzak egin duen prezio igoerakin. Nik uste askoz gehiago dala 10 edo 20 euro horiek, hortaz. Bai, alde batetik, askok dinoena, ez, berez antzine jokuek garestitzako zirela, bai Super Nintendo, Nintendo 64 belaunaldi zen, garestitxo egote ziren oin baino. Eta igoera honegaz, parekatu egingo zirela, eta bar, baina askok dinosun azken finien. 20 euroko alde hori hausaletasun bada, hainbat eta hainbat joku dekoguz, askok jokuek sobran dekoguz, doako eskaintza oso nabarmena dau, ez dekoguz zertan sentimore gazte bier bideojokuetan. Orduen, zezango, nire kasuen behitzete, 80 eurotan hasten badire saltzen, ez dut esela 60 erosten bez, baina ondino gehiago bultzatzen doztie, itxarotera, merketzera, eta prisari barik ibiltzera, joku pila egotaz atxien, ondino ganbaran gordeta, orduen, nire kasuen ez da bineko prisarik, eta, desde luego, eske jokurik desiratu nabe naz gai erosteko 80 eurotan. Ba, justiz odoz. Gure soldatak aldatzen ez dien bitartean gukeuko ditugu. Diru bloke batzuk buruan, eta 80 da 100 euro, eta 100 euro joku bat, eta esate dut, eta oindala 40 urte, 30 urte, eta saltzen zielako jokuak oso garesti, bai, baina eskeroziko zinean urtean joku bat, Hori da. igual bi. Gaur egun, nire oso danetara jolastu, irtetzen die astero joku berrixak kristonak, eta ezin dozu, erritmo hori mantendu. Eta baita erabiltzen duten arrazoi bat da, gaur egun bideojokoen produzio kostea askoz garestiagoa dela, beti ere aurrera dinala. Bueno, bai, hori egia da, osea, hori ez dugu zua deskubrituko horrekin. Baina ez duten hainbeste esaten da, salmentak ere asko igo diala garai batetik. Eta irabaziak ere asko igo diala enpresatan.
gaur egun Hori da. bideojoko enpresak gehiago irabazten dute, proportzionalki lehen irabazten zutena, baina. hori da. Hortaz, ezin diazu justifikatu gastuak igo diala. Gero baita ere batzu entzute, bai gastuak igo dira, eta jolasa inbertsioa handia egin dezakezu, eta ez daukazu aseguratuta retornoa ongo dela. Bueno, baina eske hori negozio guztietan da berdina. Osea, ez dago negozio hori, zuk inbertsio bat egin, eta aseguratuta daukazuna irabaztia. Hortaz, ez dakit, batzutan sentitzen dira beraien industria o beraien merkatua dela unikoa, cuando beste guztian berdina diana. Eta jakin nahiko nuke baita ere, espero dut, herrialde ezberdinetako merkatuen komisioak begiratzea prezioen egoera honetan, gutxienez ikerketa egitea paktatuak izan dira. Bakit oso zaila dela demostratzea, ala izan da bada ere, baina gustatuko litzeak gutxienez ikerkuntza egitea. Nik ez dut ikusten paktoana, besteri parik, azkenien danak egin gure izan dabe aspalditxik, batek emondu pausu eta dana jarraitzu dutxi, ez dut uste benetan akordio izkutu bat egongo da nik, nire ustez bintzet. Nik ez da ido. Beste proiektu batzutan egon izan dira eta lobiak bastante ohikoa dira. Baina kasu honetan hori baino simplea bela pentseta dut, ja, denporatxo daroi, presizoak aldatu gurien. Hori, igual pakto evidente bari be, egin leikeen gauza bada, Bai. Igo, sakatu, eta hori Nintendo... Beste danak beda euspari, bela nipe bai, da... Baina beti joera horrekin, ez? Danak ikusten, honek nahi dau sakatzea, hone be bai, nibe sakatukot, eta danak ez, igo, eta venga, mantenduko dugu hor. Pero, txokatzen, ez? Justu notizia aste honetan jakin, PlayStationa baenik jo, Nintendo orain gutxi eta Xboxena jakin deun aste honetan. Eta txokatzen dit, ze justu lehen oitziten jaron geha, eta berrungo batetan ekartzen dizugun analizia, Clair Obscur Expedition 33ana, jolas hori 50 eurona atera da, ez? Kizkiz banao. Gitxitxo, bai, ez da, Osea, 50 euro dira. Hau da, jolas oso on bat, nire Bai, 50 euroan dago Steamen mentzat. Nota izugarri honak atera dituna, produzio bat airukoitz bat da. Eta 50 eurotan dago Steamen. Hortaz, ematen du, ez da egit. Izan daiteke, estudio berri bada eta zautzera ematean nahi dut, hortaz prezioa gesten du pixkat. Beste irabazi, baina gutxienez izen bat irabazteko produktu ona izan da. Izan daiteke. Baina hala ere irabazi eukiko dituzte. Hortaz, txokatzen di mundu guztiak igotzen nahi dan horretan, jolas beste batzuk eta jolas honak merkeago ateratzea. Ez da, nik egunero gutxiago ulertzen dut industria. Hori joan aipatzen bebai alde batetik, bentset prezizan igoeriek gauza hon bat euko dabela, eta da indie edo bigarren mailako estudizio horrentzat positiboa izango dela. Ze, euren jokuek merkeago gongo dire, zingo dire egon, inondik gera bez, laro bat 10 eurotan, seguro nik oinarteko prezizan eskema hori mantenduko dabe, jokuen arabera, zelekela 20 euro, 40 euro, esango dugu. Eta, claro, begira da gezinak, batez be joku hon bat urtean danien, Clair Obscurregaz pasada moduen, horra bideratuko dire. Eta, bueno, bentsete, hortik zozerrira asko dugu. Ustezu batea, atrebituko jala indiak mugimendu hauei azkena jarraitzen eta 20-40 hori izan beharren 30-40 edo 30-60 pasatzen? Bat egongo da, azkenien indi batek badaki ezin dan bere publikoa, eta badaki ezin dela lehiatu handizen aurka, orduen, pentsen aiot, eurek argi zaguko da bela, irabazi honek asneikoa dekogu, ez? Eta, igual argitaletxeik bai bultzatzen dutxila horretara, baina ez dut indi garatzaileek eurek alakori gureko da benik. Bueno, espero ezagun ez. Ja... no? Eta, bai, albiste txarrak, baina ez dugu zeukin momentuz, eta ondo iruditze batzu bentsat zuzer positiboa ora, baikorra ora paseko gara. Ze, ja maiatzin sartu gara, eta betiko moduen, hilabeteko estreinaldizek ekarri dugu, apurbet posteko, ez, berotzeko apurbetiko ibelazi dugun astelentxu hau. Normalein maiatza, bideo jokuentzat indartxu eta berezize izeten da, joku handi nahikotxu ikusten dugu, egunotan. Eta urten be, urteko estreinaldirik handizenetako batzuk jasoko dugu zela esanlik, adibidez lehen epatu dugun Doom the Dark Ages egunotan dator, gure aldetik From Softwareen joku barrize be jasoko dugu, Elden Ring Night Rain, naiz eta apurbete banatute gauzen hor. Eta, bueno, beste hainbat indie zein airukoitz politzi be euko duguz. Horun damien, nahi baudezun,
aste honet, bueno, ilanetako lehenengo jokuegaz goaz. Lehenengo jokoa izango litzateke Age of Empires B Definitive Edition, eta biari irtengo da PlayStation bosterako. Bueno, berez hori jokoa badago, baina PlayStation bosteko bertxingoa dago, ezta? Biari irtengo dana. Hori da, bai, azkenien Definitive Edition bera, PC-en 2019 garren urtien estrenesan, baina egize da, eta gero Xboxeko porta bauki ban, ez? Baina interesgarri da, azken finien zelako evoluzio auki daben, ja, aspaldiko joku honek, ze espantzinoak eta duki gehigarrezek jasotzen jarraitu dugu, eta PC bosteko bertsio honegaz be, The Three Kingdoms, izeneko espantzino guztiz berriz jasoko dugu Age of Empires Big, txinatar imperizatara eta begire jarriko dana, bai PlayStation bosterako, PC-erako zein Xboxerako. Orduen, zentzu honetan, naiz eta joku mitiko oso zar baten porta izen, barritxasunek dator, seguru jente pilak asko eskertuko da bela, eta zango, Age of Empires biri buruz, ez? Estrategia jokurik mitikoena eta maitatuena, eta bai ala bai euki bierdan hortareko bat. Bai, guztiz adoz. Kuriosoa izango da PlayStationen ikustea. Estrategia jolazau, baina, bueno, pozgarria da, jende gehiago disfrutatu alizatea. Esto es Switcherako, ez? Seguak intola. Pues, seguro bai. Ez harritu, Hombre. Bueno, urrengo jolas aterako dena maiatzean izango da maiatzak 8an, The Midnight Walk izena du, PlayStation bosterako atera gona, baita PC-erako, pero VR-erako ere baita ere. Alako jolas estetikaletik Tim Burtonen pelikula eta horiek gogoratzen dizkigute. Baita ere jolas bat Don't Starven estilo hori, eta dauka, bueno, azkenean berdina diana. Baina ez da izango Star da zela superbintziako jolas bat, baizik eta alako aventura pixkat ilun bat izango da. Esan dugu bezala realitate virtualan gauzadik aprotxatuko ditu, interaktuatzeko eta bar. Eta, bueno, estetikoki nahiko berezia jolasa, pixkat ematen du batzutan first person shooter bat dana, ez da alrela baino. Baina, bai, hori estetika nik uste gehiena nabarmentzen duela hori da, estetika berezitasun hori. Eta ero jolasa, ikusiko dugu, ea nolakoa den. VR jokatzeko gauzatzu ikusten dira pixatola beldurrezkoak eta, ikusi beharko da nola, susto gehiago emate ditun edo zea gehienan. Aurkezpena bintzet ikaragarri zen, eta imilat Walkonena, hainbat PlayStationen aurkezpenetan eta erakutsi izen dabe. Baina hori ez, VR-erako kasu honetan PSVR birako egongo da, baina PC-en kasuen be, MetaQuest, Valve Index edo Rift kaskoak be jolasteko aukera hori egongo da. Baina, desde luego, indizen artien urteko esusta handizetako bat izan lehike, Aretxe dino moduen, apur batzutan tiro joku emoten dugu, lehen pertsonan hor arma bate gaztu balako, baina aukerrezpana bilen gehiago da beldurrezko eta puzzle joku bet, orduan generoa gustuko badeko zu, jarratxeko jokue. Oso ondo. Eta, bueno, maiatzak 15an, bi estreinaldi dare, alata aipatu bakarrik egingo dugu bat, American Arcade alde batetik, eta bestia izango da Doom The Dark Ages handia, irtetzen dara PlayStation Bost, Xbox Series eta PC-erako, eta, bueno, oso itxarondako titulua dago, eta uste dut gogo sartuko dugula, azkenean hasten dago, rollo medieval heavy bat, eta Doom, ja badaukala bere rollo hardcore hori, eta nik uste dut, kombinazio hori oso ondo datorkizola, eta jendia oso emozionauta sentitzen dut, joko honekin, orduan, ia zelako harrera daukan, gogo daukat ikusteko. Ni bintzet oso bertuten nago negaz, baina lehen aipatu dugune, 80 eurotan estretan dela, eta igual apurbete itxaron enbirko dugule, edo... Game Passa hartu. Hori da, Game Passean egongo da. Hori da, Game Passera lotzeko aleginetako bat izango da, baina hori egongoan izango da, antzadan ez, jokartesun geldo haue eusko dugu Doom The Dark Agesunek, alan dabe eurreko Doom eta Doom Eternalen prekuela moduen funtzioneko dugu, apurbete Doom Slayerran iragana edo urte galdu horrek erakutsitze. Oingoan, gorputzeko armakaz gehiago ibilko garela moten dugu, parrizek eitzen, kontrarasoak, saiestea bizkorra hauek eta alakoak, gero mundu irekiko partiek egongo dezela moten dugu bai,
esplorazioagaz batera, misioa nagusizek eta bigarren mailako misio batzuk gu nahi dugun moduen antolatzeko edo gainditzeko aukeri emonda. Baina hori azkenien dum da, eta tiroak, violentzize, mustoran kontrako borroka ikaragarrizek nagusi dira, eta oinartin... Eta dragoian ibili. Eta dragoian ibili, eta robot erraldoien, bebai. Hori da. Baina hori ez da, esaten egon azena, dumen akzioa eta violentzize diren nagusi, eta zentsu horretan trailerak ikusitxe behintzet, emoten dugu oinarteko handizena itzengo dela, grafikoki pasada bada, ikaragarrize da, eta jokarretasun ebe mailara gongo dela, edo behintzet, espero dugune beteko da bela moten dugu. Eta Doom, itxitxe beste, joku, justo egon gara komentan, violentoa edo emoten da bela aurkeztuko dugu, da Mercury Steam talde Madrildarran Blaze of Fire, maiatzaren 22 estreniko dela PlayStation Post, Xbox Series eta PC plataformatan. Zagutzen badu ezue Castlevania Lords of Shadow, oin dara hainbat urte, estrenizan saga txikitsuet, Castlevanian unibertsuan sartu dagoen saga txikitsuet, Mercury Steam bera izan garatzaile, eta Blaze of Fire honek antzekotasun handiz egiteko zela esan lehike, bat ez be estetik aldetik, eta sortu daben unibertso, erdiaroko unibertso fantastiko horren barruen, antzekotasun handiz edekoz, baina hengoan, jokagarritasune, itxura batien behintzet, God of War modernoatara hurbilduko da gehitxu hau, hirugarren pertsonako ikuspegi horregaz, horbaldaganeko ikuspegizekaz, borroka gogorrak eta nahiko hurbilekoak biziko duguzela moten deu Aran eta Atzo protagonistek gidatuz. Baina berezitasun aldetik emoten dugu, olako magia berezi batzuk egongo diren odola eta burdine edo kontroleko dugu zen. Eta horregaz, gure armak sortzen joango gara, armategi zabal bat agentzen dozku jokuek, eta pertsonalizitzako aukera pilo bategaz. Orduen, ondi ez dugu ikusi askorik egizizan, baina nahiko itxura politzideko, igual diseinu batzuk eta orokorrien estire horren beste guzte publikoan artien, baina Mercury Steam izen da, adibidez, Metroid Dread, azkeneko Metroid garatu da garatzaileek, aukera bat emon berko dago. Antzekotasun handi gauka baiko dogarrekin. Fikatzen nahi naiz eta pila gogoratze dit. Urrengo jokue, maiatzaren 22 jasoko dugu. Ez dakit inoz komente dugun, Deliver at All Costs deitzen dan indie, bueno, ez da indiz, berez. Ze Konami deko argitaletxe, Konamiko japoniarrak dire kalertuko dabenak Studio Far Out Games taldiegaz batera. Eta dalako GTA klasikoan bidie jarraitzu nahi dabe jokutsu bet. Nun ikuspegi isometrikoagaz, dozendaka auto gidatuko dugu zen, banatzaile lanetan ibiltzeko, baina ni probeoten agaitzik behintzez, demoan jolastu neban hori dela azte batzuk, nahiko misino soroak eta divertigarrezek izango dire, suntxipena nagusi, hor ikusten da trailerretan, bai autoak, bai eraikinek eta ingurune danak suntxitzen joango gara, agentzen dozku esan misino desberdinek gainditzeko. Adibidez, demoan, azteko lako zu artifizialan karga bat erun bierzen duen, baina zu hartzen bien eta leku danatetik estandak aibiltzen ziren orduen. Horrek saiesten joan bier zinen eta holan. Eta, bueno, nahiko divertigarrize, jentiek gogotsu da, honetarako bai, segiz izan grafikoki, nahiz eta igual joku txiki zau izen, nahiko itxura politzideko, bat ez fizikaldetik eta zuntxipen hori nahiko lortute dau. Orduen, ikusko dugu, momentuz demoa probetako aukeri edeko zuen bai, PC-erako kerespana bilen bakarrik, baina, esan dugune, maiatzaren 22 estrenetan da Deliver at All Costs interesgarri hau. Eureragoaz beste bategaz, ze maiatzaren 28 zen hilabeteko bideojokurik bitxizena dator, zalantzari parik, Tuati deitzen da bideojokue. Eta, bueno, dalako apurbet minijokuen edo bizitza kudeatzaile moduko bat, nun gidatuko dugu gazte bat bizidana te-posi eitzen, ez da? Ezingo da besoak ganoraz mugitu, orduen bere bizitzako oztopo horreri zelan aurre eitzen dutzen, ikusi berko dugu, minijokuekaz, jazten, edo, bueno, oiko, eguneroko ekintzak egin. Bere atzien dauen garatzaileen abarmentzeko da, Keita Takahashi da, Katamari Damasin sortzaile, orduen hor antzekotasun handizik ikusten dugu batez be. Ezin asmatu japoniarra zala. Ez da. Eta, bueno, egizizan, hori, oso bideojoku alaiz emoten deu, batez be bidizotan ikusi dugu alako abestitxuekaz eta ibiltzen dizela,
baina minijoko aldetik eta sortu daben unibertso koloretsu horrek, desde luego, argi eta garbi bideojoko atseginen jokuen artien sartzen dela agintzen dozku, eta jarraitziko izango da ia zelan urtean dan, eta bentsete maila hori mantetzen da ben. Kuriosoa jolasa premisata. Eta esan ezuna, Katamari Damacy egileak, uka jolas pixat ohikotik ateratzen dena eta zerbait berezia nahiteko eta divertigarria nahiteko zea hori. Ez? Background hori, así que proba bentzat eman berko zaio. Jirafa kriston grazia egiten dit. Bai. Trailerrako zona dire, gero ia joku zelan dauen, ez tozko erren beste erakutsi bez, baina bentsete bidizoak ikaragarzi dira. Eurrengo jokuaz guztiz aldatzen goaz, premisas eta girotxez, ze maetzaren 29 estrenatzen da Fuga sagako 3. bideojokue, Fuga Melodies of Steel 3. Ez da horren ezagune, badeko bere fanbase oso fidela eta oso jarratzaile sutsuekaz jarratzen da bena saga hau, baina da CyberConnect 2 estudioan bideojoku barrize. CyberConnect 2 espaduzu ezagutzen da, adibidez, Naruto Ultimate Storm borroka jokuen garatzaile, gero horre Kimetsu no Yaiban jokuek eitzen debe ibili izen dire, hainbat estudioa, Bandai Namco gaz eta batute. Kasu honetan, hau da saga bat eurek garatu nikoa, euren aldetik, Solatorobo moduko jokuen unibertsoan biltzen da jokue da. Eta, kasu honetan dalako estrategia taktikoan bidimentzinoko joku berezi bat, nun gidatuko dugu aurtalde bat, olako animalia antropomorfikos osatute dauen, edo aurtalde txubet, gerran dauen mundu batetik zier. Geuzie da, nahiko joku gogorra dela, naiz eta aurkezpen aldetik emoten dugu koloretxue, eta alaiz izango dela, ez da olakoa. Erabaki gogorrak proposatzen dozkuzen bideojoku, historia aldetik oso gogorra dan, eta oso sakona dan bideojoku txubeteko gu. Eta kasu honetan, tanke bat gidatzen dugu, bertan biziko dire gure aurronek, eta bakoitzari esleitu berriako lan bat edo postu bet, eta horregaz gero txandakako borrokatan sartuko gara, beste tanke edo beste ibilgailu batzun kontra. Nik ez jokatu, baten bez, baina oso gauza honak entzun dutez saga honeri buruz, orduen, ia noiz berapenen bategaz edo, ez da dinoz ikusi aurreko jokuren bat, holan, berapen potente bategaz, ia probetako aukeri dekogun. Oso, no? Eta, azkenengo jolaza, ia izteko, maiatza izteko balio izango diguna. Leheno aipatu duen bezala ez, Elden Ringen Night Rain izango da, orain dela denbora bat demoa, esan daiteken egontzena, edo beta ireki itxia egontzena, eta ikusi beharko da jolazo hau nahi nola ateratzen duen, azken finean da pixkat, esan daiteke refrito bat, Elden Ringeko mapa aprobetxatuz batetan eta estetika eta gauza, beste Soulsetako pertsonaia batzuk eta bossak ere sartu dituzte, eta berri batzuk ere sartu dituzte. Jokua aldatzen da guzti, zona izten da, gaua pasatu behar dituzu, egun gau zikloa dago, 3. gauean boss bat daukazu boss finala, eta horti pasatzen zunean, tokiz aldatzen zea, 4 pertsonako, edo 3koa da kooperatiboa, 3 pertsonako kooperatiboa da, beraz, ikusi beharko da nola funtzionatzen du. 40 eurotan ateratzen da, gezkiz nao, ze azken finean esan dugu bezala gauza asko aprotsatzen dituzte, eta ez da alako berritasuna. Eta ikusi beharko da, nik ez eta zira batetan ikusten, niretzako ibiliko nezen jolaz bat izango banik. Baino, denboraken ikusi beharko da, gero igualo izugarri egona da, eta, aroti pasatzea tokatzeta, eta 40 euro pagatu, eta protzea ez. Baina, nik usteet, Elden Ring esperientzia ikusita, honek ez, bizita da, honek ez ditela enbeste erakartzen, historiorik ez daukan, online apartagoa daukana. Ez dakit zuei erakartzen dizuen. Ni antzera, probatzeko beste bai, eta gero igual pitxetan engantzada izango da, baina printzipioz, niri bentsate, progresio minimo bat eta historia bat nahiago dut. Baina, jostagarria izan leike, eta gainera, kooperatibo kontu hori be, esplotatzen dago.
Bai, niri berez proposamena bai dakartzen dozte, baina gero da horren besterainoko popurrize, ez? Eurreko Elden Ringena, bai beste Dark Souls eta beste bat jokuna. Apuru balizioak entzen dutxola, edo beste modu batera ikuste dut. Eta ez hori bakarrik iruditzen dute, ikusin beharko da, inoko ez dakigu horren beste bez, baina eduki aldetik nahiko motzi biliko dela. Eta behin jokue, ez, lortute hirugarren gabeko buruzagi desberdin horrek gara itxute, ez dakit zenbat eskainiko daben barriro jolasteko moduen. Orduan, itxaron enbirko dugu, gero igual jenti dino kristona dela, eta asko merezu dabela, baina momentuz niri be ez tozte askorik erakartzen, Bueno, hauek izan dira honetako aterako dian jolasak, eta azkenengo albizta, Damiane akarkigu. Bai, ilusioa egiten dozt, azkenian oine aurkeztuko dugun albistea edo jokuaren inguruko hau berrio emateak, ze azkenian nire aspaldiko lagun batek, eta bueno, taldeak etara berri daben proiektua ekartzen dut, ez? Sevillako Quickfire Games Studioa sortzen dabil, joku bat, bueno, ja dauka nahiko sortuta, eta dabiz onjokan garapenian, baina badauke bentsat gameplay batzuk eta ikusteko moduan dare, así que ja eginda dauke, Prelude Dark Pain, jokua buruz natzaizue, eta Prelude Dark Pain joku hau, azkenian apirilaren 29an hasi izan, eta ekainaren 5 arte irekita gongo dan Kickstarter batean aurkeztu dabe. Bertan dago bueno, trailerra eta danetik, baina esan beharra dago lehenengo 12 ordutan ja 40.000 euroko helburua lortu dabela, eta gero berriki 60.000 be pasatu zebela, eta muga hauetako bakoitzekin, ezagutzen baldin baduzue nola funtzionatzen den pixkat crowdfundingen plataforma hauek Kickstarter adibidez, emoten dutza plusen bat edo zerbait egitera konprometitzen die. Kasu honetan, ranked modua gehituko dabe 60.000ko muga hau gainditu dabelako, eta gainera ia 70.000 bilduak ditue, eta 5.000 euro gehiagoekin beste muga bat lortuko dabe, eta bueno, hor dare beste muga batzu baita ipinitza. Jokua bera, ikusteko aukera baldin baduzue ikusi, ze estetikoki oso erakargarria dela pentsatzen dut, jokua eskuz marraztuta dago, Arturo Martin artista nagusiak, urte pilo bat dareia estilo hau lantzen eta garatzen, nik aspaldi ezagutzen dut eta beti ibili da estilo hortako marrazkiak eta lantzen, eta gogorarazten da pixkat Darkest Dungeon, ezta? Nik uste dut dala jokuaren erakargarritasunetako bat, bentsat puntu garrantzitsu bat, Darkest Dungeon, eta gero esan sostan bezala Landerrek, Final Fantasy Tactics bekartun dutzala burura, ez? Eta begiratu dut pixkat, nik enaban ezagutzen, bai, estilua gaitik, ez? Joku taktikoen, XCOM-en estilo hortariko jokuen barruan, Final Fantasy Tacticsen tokeo badauka, ez? Adibidez, tamaine gaitik eta kolorie gaitik, eta nire ustez ematen dut arroi hori. Bueno, azkenian hori, eskuz marraztutako, grafiko txukunez egindako joku taktiko ilun bat, ez? Eta gero, soinua beha aipatu behar da, ze agian batzuri ezaguna dengo jatzue, soinu bandaren artista nausisa, kasu honetan Kumi Tanioka. Bestiak beste, Final Fantasy Crystal Chronicles, Harvest Moon irude A New Beginning, Final Fantasy Amaika, Super Smash Bros. Ultimate, Hyrule Warriors Age of Calamity, eta Minecraftentzako konposatu izan dau. Eta bain, Prelude Dark Pain honetan lanian aritu da. Eta kasu honetan, joku honen historizia da, hartuko dugula Soren izeneko pertsonai baten rola, errementari batian bihurtutako antzinako gudari bat. Estatera izeneko munduan, beste 20 pertsonaia jokagarrirekin batera, 5 pertsonaia arteraino montatu ahal izango ditugu taldiak, 5 izan arte. Eta, bueno, honekin egin beharko ditugu borrokak, etxaia garaitu eta historioan aurrera egiteko, egongo dira akto desberdinak, eta, bueno, borroka batzuk izango dira estatikoak, beste batzuk egongo dira karro batzun gainean, eta talentuak, botereak, klaseak, DPS, tanke, jailer, olako rollo guztia sartzen dira. Eta, bueno, nire ustez, erakargarria da Prelude Dark Pain hau. Eta esan beharra dago, egon gala presioei eta buruz berbetan, hau irtengo da konsola guztientzat, eta, bueno, Steamerako baita. Erak esaten dabe,
Steameko bertsio normala 15 eurora ipini dabe, nahiko merke, nire ustez. Naiz eta indi izan eta hori dana. Baina Eta 15 eurotara Kickstarterran bertan dinozu, ez? Bai, Kickstarterren 15 eurotara, baina erak esan daben ez beheren helburua da alik eta merkeen ipintzia. Osea, hori dauke buruan. Eta hori, PlayStationeko jokuak eta honek fizikuak dienak, bai ipinko ditue pixka garestiago, baina bueno, hori erak ez daukela zer esan handirik, baina alik eta merkien mantenduko dela 40 eta piko euro inguruan, edo golako zen uste dut. Egia esan nena ez asko fijau, bueno, hor daukuzu aukera begiratzeko, ni baldin badozue, Kickstarterra, bestela jarraitzeko jokua Steamen, ero begiratu bat emateko. Ni pertsonalki hori, esanguratsua iruditu daukela arte liburu bat, gustatze jakon handako, eta bestela soinu bandaren vinilo gorri bat, ola, bastante txukuna. Eta, bai, nahiko politza. Hola, kuriosidade bezala, oso zitxurona dago jokuek, bai, niri pila erakarrizte bentset, baina Final Fantasy Tactics ogre eta lako bideo-jokuen. Ez supersalie, baina asko guztia ez, eta honek hori jarraitzen dugu argi eta garbi, eta ganera Darkest Dungeonen estetika hori asko guztia date, interfaziek oso txukunekin jatez, animazioak eta bar, joku oso landute da, honez eta Kickstarter fazien egon, eta indi bat izen, orduen, niri pentset horlako jokuek erakartzen doztila, jarraitzu berreko joku, eta igual Kickstarterran diru sartzeko moduen, pentsete aurkezpena ikaragarrizea irutzi dute. Bai, honek nahiko pitzatuta dare buruti, baina itxuridan pertsona batukin, beste modu batera, honek aro, 10 sortzaia hori erak. Dana sortu, dana egiten ditu ekistonak, eta juntoko zien bat batekin, pixkate hankak lurrian zeuskanak, eta urtu dabe gauza txukun bat egitea, niri bentsate erakartzen hau. Ni seguro nago Arturoak ingo zitzuela 100 pertsonaje, hasieran. Esango zotzen ez, 100 hogei, izan die, eta olakuak egon diela, egunero. Baina, guai. Soinu bandari daukionez, altutik jo dute, Osea, nik ez dut ezautzen, baina ezan entuzun jolasak entzunda, hoien soinu bandarin duen pertsona batek hartzea, ez da gutxi. Aukera baldin badaukazu entzuteko YouTubeen ero trailerrean edo soinu banda oso txukuna. Bai. Hori da, ez dakit, albiste laburrak egiteko hastia badaukagu, ez? Bakarra dugu. Hori da, bakarra ipatuko dugu, ze azken finean pantaiak euskaraz ekimenak pantaia aldize bigarrenez antolatu dugu. Bizertik aurrera, hau da, maiatzaren 6tik aurrera 11 guneko iraupen hauko dugu, maiatzaren 14 arte izango da berez. Apuruete, euskara aldizen formatu hori jarraitzute. Eta azken finean, helburue barriro da, euskarazko ikusentzunezko edukizek sustatzeko antolatuta dauen aktibazio sozialerako ariketa bat izetie. Parte hartzeko gonbita luzatu dabe, euskaraz ikusentzunez egingo dugu lelopien. Kontsumo hori ez, euskarazko ikusentzunezkoan kontsumo hori sustatzeko asmoagaz. Orduen, 10 egunez parkatu lehen 11 santaz, baina azkenin helburue da horren beste egunetan, erakundiek euskararen aldeko pausoak emotera gonbidatzea. Eta, aldi berien, Google konturatzi bai ez, gure esku dauela ikusentzunezko honek euskaraz gozatzea, izelekin moduen bideo-jokuek, bestelako telesaiek, filmiek, podcastak eta beste hainbat eduki mota desberdin pantailan aurrien kontsumitzen duguzunak gure hizkuntzan kontsumitu alduguzela ikusteko. Eta azken fine, pantaiak euskarazeri hainbat erakunde eta ekimen batu jakiez, gu geu gemen hauntzeatik batu gara, baina aparte zer non ikusi, Euskal Encodings, Zinia.eus eta beste hainbat ekimen dauz atzien. Orduen indabena da, egun honetarako agendatxu beto osatu, pantaia aldizen webguni esatu nezkero, bertan ikusko duzuez egun bakoitzerako ekimen desberdinek, edo zelan lagundu aldan ekimen honetan parte hartzeko. Eta aldi berien, izena moteko formularetxu beteko zube bai, justo geur itxiko da, gaur da azkeneko gune izena moteko, baina bestela dozein modutera, babesa moteko edo laguntzeko aukeriko zuen. Orduen, honegaz bukatzeko, ez nahiko politxe dela irratsaioa honegaz amaitzie, pantaia aldize, esan dugun moduen, maiatzaren 6tik 14 bitxartien ospatuko da, eta hostien, euskara aldizeri begiri jarriko gara. Animatu, hartzera eta edukia ikustera.
hori da, eta nik uste jaunegaz, betiko lez. Denboratxo paseo gulez, eta hemen bai epatu duzu beste albiste labur batzuk egon dizela, eta egitze da, baina urrengo baterako... Bai, dana ezin da, egunero. Hori da. Gure betiko, oztopoa edo mugia, eskara altzen danetara. Bueno, ondo dago, zeolape, sailkatu egiten da. Aukeratzeko daukagu. Bai. Nik uste dut hola, eskerrik asko entzuten esaten guzti hori, eta bueno, edo zer gauzatarako dakizuen ungaren, Gamerauntxia, bilatu, sartu, komentatu, eta zuzenian, bota zuen iritziak. Eskerrik asko, eta datorren astera arte. Vale, agur. Datorren astera arte.